kantu honetan zuen laguntza garko dute, koroak inbarko dituzue. Mikel, negozu? Pixo gartorri zara. Eskerrik asko. Agian egin dezakegu lehendabizi proba, koroekin haber moldatzen ote garen, eta ondoren jarriko egin braia. Tabernare propio guretzat ireki dute, suelto baritzeko garagarro batzuk hartu nahi baditugu, joan etorriak lasai egin ditzazkegu. Urrengo kanta, Umega Iztuen Festa. Umega Iztuan. Ez dakit zautuko zuen kanta. Eta kantu hortarako, hemen zati bat patzen duela. Felipe Letizia, Letizia Felipe, gure errege ez zaretela, txierralara. Felipe Letizia, Letizia Felipe, zuen etxean, zuen lurretan bada pastela. Zuen etxean, zuen lurretan bada pastela. Venga, berriz. Felipe Letizia, Letizia Felipe, gure errege ez zaretela, txierralara. Felipe Letizia, Letizia Felipe, zuen etxean, zuen lurretan bada pastela. Zuen etxean, zuen lurretan bada pastela. Abian duela, beraiek markatu dute. Gaiako la dio. Epistakoa da Felipe eta Letizia direla. Eta zartzuelan gaude, hantxe daude, eren egunerokoan. Felipe eta Letizia erreginak. Etxe guztietan bezalaxe, gutxi gora bera, hautsak entzen, fregatzen, otorduak prestatzen. Beraiek kontatuko digute nolakoa den beren egunerokoa. Letizia maitea hau zeinek berdin du, ez alginen tronuen jabeak egingo, hobe gure aita zarrak eraman banindu, neure etxean ere ezin detagindu. Egia esan da nabil zerbaiten peskizan, aita urruti duzu ezin besteik esan, baina kejatin nago zerbaiteren gerizan, zu bai bizi zerala erregen gizan. Deskribatzeko noski ez da hitzik, ikusten dezu ere ez zaudela pozik, inork ez du garbitzen geu garbitu ezik, hau ez da zarzuela opereta baizik. Eta operetakin zure perspektiban, oso ederra dago egian ariran, baina ipini zaitez etxera begiran, gure alabak ere alperrutxak dira.
begirako jeiki emeki. Arratsaldean siesta oean ederki, gauean festarako aitzakia beti, gu nola bizingeran Espainia baleki. Hori ez jakitea da gu bion metan, herriraino makurtzen baikera tartekan, baina orain kanpora joaten hartu beta, Carrefourren ofertak jarri dituzteta. Besterik ez ziguten guri erakutsi, emandakoa hartu bestenari eutsi, jendeak ezingo du alere sinetsi, koroak zenbat pixu, buruak ze gutxi. Buruaren pixuan nik garbi daukat, jagatzeko zorian baitaukatera bat, sustorik enuke nahi haundi eta xarmant, ez tezu ba izango zuke korina bat. Nik ere badaukat bai Maribel izenez, bera goxatu oinau laztanik onenez, biok itxurak egin ala behar denez, ta herritarra kantari gu bion omenez. Hortxe ikus daiteke Espainia dijoan, bidean nola doan bere abioan, jendea jatorra da beraren zioan, eskertu nahi nituzke telediarioan.